Gaueko 11 eta 2 minutu, Bartzelonak 1-2 irabazi dio Newcastle txapeldunen ligako liga faseko lehen jardunaldiko norgehiagokan eta honen bestez kuleek lehen 3 puntuak eskuratu dituzte etxetik kanpo gora ezagun, batetik Newcastlek aurreko jardunaldian Premierrean irabazi egin ziola Wolverhamptoni 1-0 emaitzarekin eta Bartzelonak berriz oso erraz irabazi zion Valentziari Johan Cruyff estadioan 6-0 hain zuzen ere. Honen bestez, bi entrenatzaileek batetik Eddie Howe eta bestetik Hansi Flickek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute, batetik Newcastlek 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Pope izan da tepean, atzealdean lauko lerroa Trippierre jokatu du eskuinaldetik, Libramentok ezkerratik eta Xar eta Barn izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Gimara, Estonali eta Joelinton izan dira, eta goian berriz eskuinaldetik Elangak jokatu du, ezkerraldetik Barnesek eta goian Antoni Gordon izan da. Bartzelonaren aldetik berriz, Joan Garcia izan da tepean, 4-3 bateko sisteman, lauko lerroan atzealdean Jules Koundé jokatu du eskuinaldetik, Gerard Martinek ezkerraldetik, Cubarsí eta Araujo izan dira atzealdearen erdialdean, Pedrik eta Frenkie de Jongek osatu dute Euskarri bikoitza, Fermin izan da erdipuntan, eta Rafinha jokatu du eskuinaldetik, ezkerraldetik Rashfordek, eta goian Robert Lewandowski izan da, epailea berriz Glenn Naiber izan da, eta esan partidaren kudeak eta egokia egin du hasieratik amaierara, epaile suediarrak, eta benetan ez du inolako polemikarik sortu. Partida hasieran normala den bezala eta txapeldunen ligan etxeko taldeekin askotan gertatzen den bezala Newcastle goian estutzera joan da, Bartzelonaren baloi irteera bakoitza oso ongi estali dute Ingalaterrakoek eta alde horretatik hasiera horretan Hansi Flickenak apur bat zelaian kokatzen ibili dira, zelaian nola kokatu, nola jokatu finkatzen, batez ere Newcastleen presioa oso altua. Zelako une oro Antoni Gordon, Elanga denak Joan Garziak baloia hartzen zuenean ere baloiaren bila joaten ziren, eta alde horretatik Bartzelona hasiera batean behintzat luze jokatu behar izan du apur bat Lewandowski bilatuz, baina egia da partida osoan zehar orokorrean poloniarrak ez duela agerpen handirik egin, ez da oso parte hartzaile ibili, egia esan, norgehiagokaren testu inguruak noski zerikusia ere izan du alde horretatik, eta hor Robert Lewandowski gaur ez du bere eguna izan, ez da bere gaua izan inondik inora ere. Eta, minutuak aurrera joan ala ere jakina zen Newcastlek presio hori leunduko zuela, apur bat, azkenean oso zaila baita 45 minututan baita ere hor goian presionatzea, eta are gehiago Newcastle egiten ari zen bezala, ez, une oro ari baitzen Joan Garziari hasi eta Bartzelonaren atzealde horren baloi atzetik ateratako baloi horiek oztopatzen, eta alde horretatik behintzat hasiera horretan estutu dituzte, eta Bartzelonarentzat oso garrantzitsua zen horre ustea, ez baitzuen norgehiagokaren kontrola, Newcastlek askoz ere kontrol gehiago zuen, eta erasoan ere askoz gehiago garatu dute Ingalaterrakoek, eta horregatik funtsezkoa zen Flickenentzat partidari ustea, baina atzealdean sendo ibili dira, gero esango nuke estaldurak ere oso ongi egin dituztela, ez, hor Gerard Martinek izan ditu pare bat une non Newcastleko Elanga, ez, gaur teorian Newcastleen burua uste nagusiena izan zitekeena edo, baloiarekin areatik nahiko gertu ibili dela, Gerard Martin gain dituz, baina hor bai Rafinhak, bai Ferminek oso estaldura onak egin dituzte, eta baita Marcus Rashfordek ere, bigarren zatian, hain zuzen ere protagonista izan den jokalariak. Lehen zatia horrela amaitu da, usnako emaitzarekin aukera gutxi garbiena Newcastlek, Bartzelona ezin aukerak sortuz ikusi dugu,
baina emaitza ona zen, Flicken jokalarientzat kontuan izanik oraindik ere bigarren zati osoa geratzen zela eta Newcastle behar bada lehen zatiko energia agortze horrek edo behar bada faktura pasako ziola jakina zen, hori oso jakina zen nik uste, eta bigarren zatian hori ikusi da, hasieratik partida askoz ere parekatuago hasi da, Bartzelonak askoz ere kontrol gehiago izan du, lehen zatia oso kaotikoa izan da, eta ziur naiz Hansi Flickek ez zuela inondik inora ere norgehiagokaren alako testu inguruan da, jain kaotikoa, Newcastlek hainbeste aukera sortu ez, baina are askotan zapaldu, iaune oro baloia Bartzelonaren zelaian, baina hala ere Bartzelonak halako uneak kudeatzen badakiela erakutsi du, eta gaurkoan ere horrelaxe izan da. Eta 58. minutuan iritsi da zuzen ere lehen saria, Jules Koundek sekulako erdirak eta egin du, eta Marcus Rashfordek buruz maisuki gainditu du Pope, esan Marcus Rashfordek gaur nolabaiteko erreibindikazio bat ere egin du, nolabaiteko aldarri bat, orain arte kosta zaio behar bada Flicken 11 horretan lekua egitea ere, badakigulako Bartzelonaren aurrealde horretan bai Rafinha eta bai Lamine Yamal teorian jokalari finkoak direla, baina orain Lamine Yamalen arazoen ondorioz Rashfordek jokatu du, beste aldetik Rafinha izan da gaur Lamine Yamalen postuan, aurrekoan ere Valentziaren aurka alaxe aritu ziren biak ala biak, eta bi norgehiagoketan esango nuke oso emaitza ona eman duela bikote honek, eta ziur naiz Hansi Flickek ere urrengo partida batzuetan zalantzak izan ditzakela, ez? Batez ere gaur Rashfordek esan bezala aldarrikatu duelako berak ere lehen 11 horretan, 11 nagusi horretan lekua izan dezakeela. Eta noski gaurkoa partida bat izan den, baina hala ere partida bikaina egin du Ingalaterrako jokalariak. Eta hori ikusita Newcastle aldaketa hirukoitza egin behar, aldaketa laukoitza egin behar izan du azkenerako, batetik Joelinton joan da, Barnes, Elanga eta Xar, aurrealdeko jokalari horiek aldatu egin nahi izan ditu, ez zuen behar bada entrenatzaileak lehen zatiko distira hori ikusten, Joelintonek lehen zatian, esan daiteke Newcastleko orokorrean lehen zatian une askotan naiz eta askoz gehiago hegaletatik jokatu erdi alde horretatik baino, erdi alde horretan ere nagusi izan direla, ez? Joelinton, Tonali, jokalari azkenean oso onak dira, erdi aldean kontrol asko izan ohi dutenak, eta Harvey Barnes ere kendu du, alde horretatik. Zerbait aldatu beharra zeukanez, azken finean lehen zatian nagusi izan dira, baina bigarrenean asko kosta zaie eta gainera 58. minutuan gola sartu dute, orduan erreakzioak berehalakoa izan behar zuen. Elanga ere kendu du, bigarren zatian askoz ere itzaliago ikusi dugu Newcastleko jokalaria, lehen zatian esan dugu arriskua gehien sortu den jokalaria behar bada bera izan dela, eta euren ordez Willock, Waltermaid eta Murphy atera dira, eta gero Fabian Schärrek kendu du eta Zio atera. Fabian Schärrek baloiarekin kolpe bai jaso du aurpegian, hasieran berreskuratu da, baina gero berriro ere lurrera bota da, ezin zuen jarraitu zorabioaren ondorioz eta epaileak ez, entrenatzaileak aldatzea erabaki du, beraz, errotik aldatu du inondik inora ere Newcastlek erasoko alde hori, baina aldaketak egiterako Marcus Rashfordek gola egin duen, benetan ikeragarria izan da, lehenik eta behin zeinen ederki eman dion baloiari, gero zenolako efektuarekin joan den, ikusgarria izan da benetan Marcus Rashfordek egin duen gola, eta jada horrekin partida erabakita utzi du 78. minutuan Kuarsik min hartu du, ondorioz Ferran atera da eta Lewandowski ere kendu du. Kuarsiren partida lehen zati horretan batez ere esan dugu Bartzelona oso sendo ibili dela atzealdean,
estuasun uneak ez dituzte izan kuleek, baina oro har esan nuke Pau Kubasik partida ona duina egin duela, eta Lewandowski horixe, gaur desagertuta ibili da, eta aspaldi honetan etzebilen titular moduan, eta ondorioz Flickek logikoki aldatu egin du, 80 minutua jokatzeko behar ez dagoelako. Minutuak aurrera joan da Bartzelonak ala ere jokoaren kontrola zuen, logikoki Newcastlek ere Walter Meade, Murphy hauen aldaketa hauekin pauso bat aurrera eman beharra zeukan ezin bestean, eta Trippier ere kendu du, Botmanen ordez, min hartu du Trippierrek ere, esan gaur lesioena, bi taldeen aldetik nahiko gurutze bide izan da, bi entrenatzaientzat, eta alde horretatik behintzat Trippierrek lehen zatian partida ona egin du, agertu da, behar bada erasoan ez behar bezain beste, baina atzealdean baloian mozteko garaian eta finaritu da, bigarren zatian jada oso bestelakoa izan da, eta 76. minutuan min hartu duen artez. 81. Gerard Martin kendu eta Eric Garcia atera du, Gerard Martinek ere partida ona egin du, hor une batzuetan esan duen bezala estuasunak izan ditu, Elangarekin, baina oro har erasoan behar badakunde askoz ere gehiago ikusi dugu, bera gehiago atzealdean gehiago konserbatu da, baina partida ona egin du eta Rashford ere kendu du olmo ateratzeko, Rashford logikoki Bartzelonako zaleen txalo artean irten da, orain arte Bartzelonako elastikoarekin jokatu den partidarik onena jokatu du gaur Rashfordrek, aldarrikatu du, ez behin eta berriz esaten ari garen hori 11ko nagusi horretan lekuat izan dezakeela, inolako zalantzari gabe, eta ea hurrengo partidetan zer gertatzen den, eta Eric Garcia eta Olmo horixe, eta Ferran eta Christensen jada emaitza babesten ari zen Bartzelona, pixkanaka Newcastlek ere gora egin du, eta 80. minutuan Murphyk baloia ipini du area barruan, eta Anthony Gordonek gola egin du, egia esan, gol, trampatia izan zitekeen Bartzelonarentzat, oraindik ere luzapen osoa geratzen baitzen, baina guztiz kontrakoa izan da. Fermin kendu eta Casado atera du, gaur Fermin ere ez dugu hain parte hartzaile ikusi, esan nuke Bartzelonak egaletatik eraman duela jokoa, eta zelai erdian Pedrik eta De Jongek edukina izan dutela kontrola, eta horregatik hor Fermin apur bat jokoz kanpo geratu da, eta horixe, luzapenean sekulako nortasun erakutsi du Barsak, erakutsi du zenolako taldea den, zenolako talde lehiakorra den, eta berdin diola, azken minutuan gol bat jaso, hala ere erasoan jarraituko dutela, eta talde horretatik behintzat Flicken taldeak sekulako esfortzua egin du ez azken minutu horietan, eta azkenerako gainera sariarekin irabazi egin baitute, 1 eta 2, eta honen bestez, une honetan, horixe, Bartzelona 12. postuan da, 3 punturekin, irabazle guztiak bezala, eta Newcastlek ez du puntu bakar bat ere. Beraz, gogoratu, Newcastlek 1, Bartzelonak 2, Newcastlen.